Egunon guztioi, ongi etorri gaurko bozemailaren agerraldi honetara. Gaurko Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri eman baino lehen aipamen berezi bat egin nahi nuke Zaldibarko ezbeharra dela eta. Lehenik eta behin gure elkartasuna berretsi nahi diegu Joakin eta Albertoren senitartekoei. Horrez gain noski herritarren kezka ulertzen dugu eta partekatu ere bai, eta eskatzen diegu gomendioak jarrai ditzaten. Gure lehentasuna da erakunde bezala herritarren ongizatea bermatzea eta horretarako ere bideratuko dugu gure laguntza eskaintza erakunde gisa. Eta ez nuke amaitu nahi, eskerrak eman gabe bertan lanean aritu diren eta ari diren langile guztiei. Ez soilik Gipuzkoako Foru Aldundiko suhiltzaileek, lehenengo momentutik ibilizianak, baizik eta gainontzeko langile guztiei ere. Suhiltzaile, ertzain, bertan dabiltzan operario eta bar guztiei gure esker ona luzatu nahi diegu. Lehenengo momentutik erakunde bezala bertan egon ginen eta horrela ere jarraitzen dugu. Gure erakundea gainontzekoen esku uzten dugu, behar duten laguntza eskainez. Mención especial al trágico accidente que ha sucedido en Zaldibar, antes de empezar teniendo cuentas del Consejo de Gobierno de esta mañana. Reiterar nuestra solidaridad a las familias de Joaquín y de Alberto, nuestra cercanía y comprensión con respecto a la preocupación de la ciudadanía que vive en el entorno. Les pedimos que sigan las recomendaciones de las autoridades competentes y, por otra parte, reiterar nuestro compromiso con el resto de instituciones para ayudar en lo que haga falta, tal y como hemos hecho desde un principio. Y, por supuesto, también dar las gracias a todas las personas que han estado trabajando desde el primer momento en aquel lugar y que siguen trabajando en la zona. Hori esanik, gaurko Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri emango dizuet. 4 erabaki nagusi hartu ditugu gaurkoan. Lehenengoa etorkizuna eraiki zen baita onartu diren diru laguntza batzuei ingurukoa. Bigarrenik Aizpurutxon egingo den lan batzuen ingurukoa. Hirugarrena baserri bideai dagokienez eta laugarrena langileen soldatei dagokienez. Etorkizuna eraiki zen diru laguntzak, 5. urtez diru laguntza hauek onartu ditugu. 720.000 euroko diru laguntza bideratuko da herritarren proiektuak eta baita garapen agentzien proiektuak aurrera eramateko. Etorkizuna eraikiz dakizuen bezala guretzako estrategikoa da, legealdi honetan aurrekoan izan den bezala, esperimentazioa bultzatzen dugu, proiektuak abian jartzen ditugu eta emaitza onak ematen dituzten heinean gure proiektuetan txertatzen ditugu edo proiektu estrategiko ere bilakatzen dira. Beraz, zentzu horretan herritarrei eta elkartei zuzendutako diru laguntzak daude alde batetik, eta hor esparru batzu finkatu ditugu, esparru horietan dituzten proiektuak guri helarazteko eta horien artean egingo dugu aukeraketa bat. Aipatuko ditut zeintzu diran landu nahi ditugun esparruak, ez edo zeintzu diran guretzako lehentasunezkoak, gobernantza publiko kooperatiboa, lurraldeko garapen komunitarioko proiektuak, gazteen parte hartzea, belaunaldien arteko lankidetza, euskara bultzatzea edo immigrazioaren erronkari heltzea. Horiek izango dira diruz lagunduko ditugun proiektuak, norbanakoek edo elkarteek aurkeztu behar dituztenak. Eta horiez gain garapen agentziei ere diru laguntzak bideratuko zaizkie eta kasu honetan sustapen ekonomikora eta elkarrekin laneani biderarutako proiektuak izan behar dute. Sustapen ekonomikoak definiziorik ez du behar, baina elkarrekin laneani dagokionez gutxienez azaldu nahi dizuet, zuetako asko jakingo dezute zer dan, baina ez dakitenentzat gizarteratze beharra duten pertsonei luzatutako proiektu estrategiko bada Gipuzkoako Foru Aldundiak abian jarri duena, eta zentzu horretan lanbiderako proiektuak dira guk diruz lagunduko ditugunak eta horiek sustatu nahi ditugu proiektu berriak gure ganatu ditzakegunak etorkizunean. Lehenioen bezala, etorkizuna eraikiz proiektu garrantzitsua da Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat eta guk esperimentatzeaz aparte herritarrak, garapen agentziek eta elkartek ere hori egitea nahi genuke eta gerora gure proiektuetan beraz txertatzea. Historiko bat egin nahi nuke edo gutxienez azaldu orain arte zenbat proiektu gauzatu ditugun, azkeneko 4 urte hauetan zehar 81 proiektu finantzatu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak, 2,7 milioi euroz lagundu dira eta ia 200 eragilek hartu dute parte proiektu
urte hauetan zehar. Eta 2020ari begira, 720.000 euro gehiago bideratuko ditugu proiektu hauetara. Por lo tanto, etorkizuna eraikiz, seguimos con una quinta convocatoria de ayudas de 720.000 euros dirigidos tanto a ciudadanía, asociaciones como a agencias de desarrollo para llevar a cabo proyectos que tengan que ver en cuanto a las agencias de desarrollo con promoción económica y Elkarrekin Lanean, y en cuanto a la ciudadanía hemos definido una serie de proyectos que queremos impulsar desde la Diputación Foral de Guipúzcoa para que a través de la experimentación podamos luego incorporarlos a la política diaria de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Es un proyecto fundamental para la Diputación y queremos hacerlo de manera colaborativa con la ciudadanía y también con las agencias de desarrollo. Bigarren erabakia gaurko Gobernu Kontseiluan hartu duguna, Aizpurutxoko bidearekin du honek, Azkoitiko auzo honetako bidearekin du. Dakizue guretzako funtsezko proiektua dela legealdi honetan Azkoitia Urretxurekin lotzea. Azkoitia Gipuzkoako biribilgunearekin eta Zumarragako ospitalerekin lotzeko bide hori egin beharra daukagu eta konpromiso hori hartu dugu eta legealdi honetan zehar aurrera eramango dugu, eta leheneko pausoak zerikusia du Aizpurutxoko bide honekin. Hor ikusiko duzue gaur egun errepidea nola dagoen, segregatu gabe dago, alegia oinezkoek eta ibilgailuek partekatzen dute lur bera edo espazio bera, eta espaloi bat eraikiko da alde baten, eta espaloia egitea posible ez den leku horretan, zubi bat eraikiko da atzeko aldetikan ibaia gurutzatuko duena. Eta beraz, oinezkoek izango dute beren espazio propioa eta ibilgailuek berea. Mendi magalari tarte bakenduko zaio eta horrekin lortu dugu espazioa zabaltzea. Gogoan izan gaur egun 3.300 ibilgailuk erabiltzen dutela errepide hori eta 110 ibilgailu astunak dira. Beraz, segurtasunari dagokionez, importantea izango da lan hau. 351.000 euroko proiektua da eta maiatzean abian jarriko da 4 hilabeteko luzapena izango du obra honek. Konpromiso hau hartu genuen Azkoitiako eta Urola erdiko jendearekin, badakizute aldarrikapen historiko badela eta beraz hasiera ematen diogu gaurko erabaki honekin. Les decía, por tanto, es una decisión estratégica de la Diputación Foral de Guipúzcoa la conexión entre Azkoitia y Hospital de Zumárraga y la Rotonda de Guipúzcoa. Empezamos con un primer paso que es segregar la carretera de la zona de Aizpurutxo para que viandantes y, por otra parte, vehículos puedan tener su propio espacio para aumentar la seguridad en la zona. Hay una parte en la que se hace una zona peatonal y en otra parte en la que no es posible vamos a construir un puente que cruce el Urola. Por lo tanto, ese primer paso importante que tendrá su continuidad durante la legislatura con la obra de esta carretera tan importante que une Azkoitia con Urretxu. Recordar también que diariamente esta carretera es utilizada por 3.300 vehículos y el 10% de ellos son vehículos pesados, por lo tanto, bueno, pues es importante para la seguridad que se pueda segregar un espacio propio para ellos y también para los viandantes. Gaurko Gobernu Kontseiluak hartutako hirugarren erabakiak zerikusia du baserri bideekin. Gipuzkoak gaur egun 3.400 kilometro ditu baserri bideei dagozkionak. Urtero diru laguntzak onartzen ditu, handitu egiten direnak urtero beharrak handiak direlako. Hain zuzen ere Gipuzkoan baserri bide asko dagoelako, herri txiki asko ditu baserri bideak eta ez daukaten nahiko baliabide baserri bide horiek konpontzeko eta konpontketa horiek aurrera eramateko. Beraz, berretsi dugu konpromiso hori, 1,5 milioi euroko diru laguntza onartu dugu, handitu egin daitekena noski, beharren arabera, eta ez da deialdi berri bat egin behar hori handitzeko baldin eta beharra baldin badago. Bai, aipatu aurreko urtean 72 proiektu finantzatu zirela diru laguntza honen bitartez, 75 udalerritan, eta 77 kilometro baserbideak konpondu zirela diru laguntza hauen bitartez. Guretzako ezinbestekoa da, horrelako diru laguntzak bideratzea, hain zuzen ere Gipuzkoan oreka bat bilatu nahi balin badegu, ahalmen ekonomikoa duten herri eta horrelakorik ez duten herrien artean, ezinbestekoa da diru laguntza hauek bideratzea. Bai herriei dagokienez eta noski baita ere ustiapenei dagokienez, baserri bide horiei dagokienez.
Por lo tanto, tercera decisión que tiene que ver con los caminos rurales, caminos que llevan a caseríos. Tenemos 3.400 kilómetros en Guipúzcoa, caminos rurales que llevan a caseríos que hace falta renovar con el tiempo. Hay municipios que no tienen capacidad económica suficiente como para realizar estas obras de mejora y, por lo tanto, todos los años la Diputación Foral de Guipúzcoa hace una convocatoria de ayudas para ayudar económicamente a la mejora de estos caminos. 1,5 millones de euros ampliables, como todos los años. El año pasado, por recordar, se financiaron 72 proyectos en 65 municipios de Guipúzcoa y se arreglaron 67 kilómetros de zonas rurales, caminos rurales que llevan a caseríos, por lo tanto. Es importante esta convocatoria de ayudas para conseguir un equilibrio territorial en nuestro territorio para aquellos municipios que no tienen capacidad económica suficiente como para hacer frente o para acometer estas obras que tienen un impacto económico importante y, por lo tanto, estamos para ayudar a estos municipios y a estos caseríos y explotaciones. Laugarren erabakia eta azkena, langileen soldatei dagokiena. Errege dekretu bat onartu du Espainiako gobernuak duela gutxi. Errege dekretu horren arabera langile publikoen soldatak 2%raino igo daitezke eta baldin eta barne produktu gordina 2,5%ra iritsiko balitz, hor ere igoera bat egin genezake 1%raino iritsi daitekeena. Eta 2,5%ra iritsiko ez balitz, proportzionalki 1%rainoko igoera egingo litzateke uztailan. Kasu honetan guri dagokigunez 2% gehienezko soldata igoera aplikatuko zaie Foru Aldundiko langile guztiei, orain arte egindan bezala, alegia gehienezkoa aplikatu izan zaie beti, aurten ere horrela egingo dugu eta uztailan ikusiko dugu baldintza hori betetzen baldin bada, barne produktu gordinaren hori, orduan ere aplikatuko zaie gehieneko igoera gehigarri hura. Repito en castellano, la cuarta decisión que hemos adoptado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con el incremento salarial de las personas que trabajan en la Diputación Foral de Guipúzcoa. El Real Decreto que ha aprobado el Gobierno del Estado recientemente se va a aplicar en la Diputación Foral de Guipúzcoa en su máximo, es decir, contempla un máximo de un 2% de incremento en el salario de las personas empleadas de las instituciones públicas. Es el incremento que se les va a aplicar, como todos los años, siempre se ha aplicado el máximo y también lo vamos a hacer en esta ocasión. Y se va a aplicar a partir del 1 de enero con efecto retroactivo. Hortik aurrera, galderaren bat izango bazenute erantzuteko prest naukazue. Bai gai hauei dagokienez eta gainontzeko gai dagokienez ere. Bai. Respecto al vertedero de Zaldibar, has mandado un mensaje de apoyo. No sé si la Diputación está haciendo algún tipo de seguimiento de lo que está ocurriendo allí o simplemente el apoyo que ofrecéis o hay alguna especie de seguimiento que estáis haciendo. Jarraipen zuzena egiten ari gera Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik gai honi dagokionez, hasiera-hasieratik dakizuenez bertaratu ziren lehenengo langileak Gipuzkoako Foru Aldundiko suhiltzaileak izan zian, gerora gainontzekoak iritsi zirenean parketxetara itzuli ziren, baina jarraipena zuzena da hasiera-hasieratik. Noski kezka izugarria du baita ere gure erakundeak gai honi dagokionez eta hasieratik gure laguntza tekniko eta beharrezkoa eskaini dugu gainontzeko erakundei. Repito en castellano. Desde un principio estamos no solamente siguiendo, sino también colaborando desde la institución foral. En el primer momento fueron los bomberos de Guipúzcoa quienes se acercaron a la zona, puesto que es una zona limítrofe. En cuanto ya vino más gente a trabajar a la zona, bomberos de Vizcaya, ertzainas y demás, los bomberos de Guipúzcoa volvieron a sus parques. En cualquier caso, estamos haciendo no solamente el seguimiento desde el inicio, que seguimos desde entonces, sino también ofrecer nuestro apoyo técnico y que además se está llevando a cabo durante todo este tiempo, como por ejemplo a través del Departamento de Carreteras, ofreciendo el apoyo técnico para todo lo que es cómo sostener la ladera, lo que se va a hacer en la autopista de Vizcaya y demás. Beraz, hasiera-hasieratik gure eskaintza luzatu dugu eta horri eusten diogu. Bihar bilera dago mankomunitateekin eta eragile industrialekin, da enpresekin, da hori dana. Bueno, claro, kezka dago, ze orain Gipuzkoak ez dauka infrastrukturaik, nora eraman, hondakin industrialak eta hori dana. Bihar ze planteatuko du diputazioak bilera hoitan, ez dakit ze kezka daukazuen, porque ez dakik nora eraman izango dugun, eta ez dakit ze... Dakizuenez, hor bi biltegi daude Gipuzkoan industriari dagokionez, bata epelekoa da eta bestea mutilokoa.
gu bihar bilera deitu dugu, mankomunitate batzuetatik deitu egin zaigulako kezka daukatelako horren ingurun, eta guk planteamendu baino, nahi duguna da jakin zein den egoera, dakizue industriaren hondakin guzti horiek enpresen ardura dirala, baina jakin nahi dugu mankomunitateek ze informazioa daukaten, lehenengo entzun ikusteko ze planteatzen duten, guk ere ez dugulako ezagutzen. Hori gure eskumenetik dagoen kontu bada, baina edozein kasutan kezka dagoenez, bihar bilduko gera haiekin jakiteko zein den egoera eta ze behar dauden. Bueno, lehenengo jakin beharko dugu ze eskatzen duten, ez? Zein den eskakizuna edo zein den egoeran azterketa guk egoera ere ez dugulako ezagutzen. Gu badakigu ze biltegi dauden Gipuzkoan, ze egoeratan dauden, eta hortik aurrera jakin behar duguna dugu da industriak ze behar dituen. Behar horiek ezagutu gabe guk erantzunik ezin dugu eman. Gipuzkoakoak zuk esaten duzuna ezin dute gehiago jaso, ez da horregatik jaten ziren Zaldibarrea. Bueno, parte bat Zaldibarrea jute zen, beste parte bat epelera eramaten da, eta beste parte bat mutilora, eta mutiloia amaitzear dago, bai? Eta ikusiko da, azterketa egingo da, ea ze aukera dauden. Baina berriro diot, hori lehenengo jakin behar dugu egoera zein dan, ez dugulako ezagutzen, hori guk etxeko hondakinak kudeatzen ditugu, eta industriari dagokionez lehenengo jakin behar dugu egoera zein dan, eta gero horri erantzun bat eman beharko zaio, eta horretan ere noski beste esparru guztietan bezala laguntzeko gaude. Erderaz Mercedes, ¿puedes explicar un poco cuál es el planteamiento que va a llevar mañana la Diputación a la reunión con las mancomunidades, empresas, etcétera, y si va a hacer alguna propuesta para qué se puede hacer con los residuos industriales? Bueno, sabéis que los residuos industriales son, en primer lugar, responsabilidad de las propias empresas. Nosotros mañana hemos convocado una reunión, puesto que hubo mancomunidades que se pusieron en contacto con la Diputación Foral de Guipúzcoa, y lo que nosotros debemos saber es cuál es la situación de esas empresas, qué necesidades tienen, y a partir de ahí, bueno, pues estaremos para colaborar, pero insisto, en la Diputación Foral de Guipúzcoa, mancomunidades, ayuntamientos tienen una serie de competencias que no son precisamente las industriales. A partir de ahí veremos qué necesidades hay e intentaremos ayudar en lo que haga falta en relación a ese tema también. Diputazioa kontaktuan dago Jaurlaritzarekin, esan nahi atzo bilera bat egon zan, eta, bueno, aipatzen da, igual Kantabriara bideli barko da, porque ez da bakarrik Gipuzkoako arazoa. Jaurlaritzak zerbait esan dizu zuei? Gu Jaurlaritzarekin harremanetan gaude gai honi dagokionez hasieratik. Eta harremanetan gaude esparru askotan, arlo askotan. Hortik aurrera, industriari ze irtenbide emango zaion edo, esate izuet bihar bilera bat edukiko dugu, jakiteko ze behar dauden, eta gero horri emango zaio erantzun bat Jaurlaritzaren aldetik, eta noski koordinazio edukiko dugu arlo honetan, gainontzeko arloetan daukagun bezala. Baina lehenengo beharrak ezagutu behar ditugu. Kezka ezagutu gutxinez, bai. Perdón, creo que la reunión de mañana se dividía, por así decirlo, en dos encuentros, primero mancomunidades y luego otros agentes implicados, entre ellos empresas. No sé, en esta segunda reunión si ya tienen confirmación de qué industrias o qué empresas se van a sentar con vosotros. Nik ez daukat horrelako informaziorik. Eukiko balin bagenu, esango genizueke, baina berriro diot. Biharko bilera da, ze behar dauden entzuteko, informazio hori biltzeko bilera da. Guk ez daukagu eskumenik esparru honetan, baina laguntzeko gaude, behar den heinean teknikoki edo dana dalakoa. Bihar informazioa biltzera gatoz. Eskazu dute zai beti. Zenbat enpresa dian Gipuzkoan? Ez dakit, igual ez duk ez dezuekiko datu hori. Kasuan nik ez dauka datu hori, galde nezake, baina nik horrein momentu honetan ez dauka datu hori. Besterik ez badago? Bai. Aizpurutxo. Hau zer da, proiektu bat zegoen, ez dut daukat, hor proiektu bat zegoen, Azkoitia, Urretxu, Zumarraga, bide guztia, hau zer da, pistoletazo de salida esaten dena? Hori da, lehenengo fasea da. Hor proiektu bat dago, legealdi honetan aurrera eramango dena, estrategikoa dena Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat, horrela jasota dago, eta gainera gobernu programan jasotzaz aparte, bai Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak horrela hitzartu zuten, beharrezkoa ikusten dugulako eta Urola erdiko aldarrikapen historiko badelako, Azkoitia Urretxurekin lotuko du, eta bide batez Gipuzkoako biribilgunearekin eta Zumarragako ospitalearekin. Eta hau izango litzateke lehenengo fasea. Zailtasuna handiko obra da,
baina lehenengo fasea hauxe izango da, maiatzean hasiko da eta 4 hilabetetan bukatuta egongo da. Eta honek garrantzia handia du batipat segurtasun aldetik. Hor irudietan agian ez da argi ikusten, baina ez dago espaloirik, jatetxe bat ere badago, jendea ateratzen da errepidean dago, orduan hor espaloia egitearekin eta gero ibaia zeharkatzeko zubia egitearekin aurrera pauso handia emango da segurtasun ikuspegitik eta gainera lehenengo fasea proiektu hori aurrera eraman ahal izateko. Zenbat urte izango dira? Hor badago kronograma, legealdian bukatzeko asmoa daukagu, bai? Proiektu honekin legealdian amaitzeko asmoa daukagu. Hor ja mugatzen da, gutxienez 3 urte erdira. Besterik? Ez? Eskertze dizuet. Arreta? Barkatu. Bai, beste bat. Incineradora, badago ja fetxa, goatuko iguzuen noiz inauguratzen den? Hau ja konsumo interno. Konsumo interno, prensan aurrean. Ez, hor badakizute frogatan ari gerala, eta hor, denbora luzez egon gera azpiegitura honen zai, eta azkeneko frogak egiten ari dira, eta berehala jarriko da abian, baina, orain arte etxoin degun denbora guztia eta gero, denbora gutxiko kontua da. Nik ez dizuet epea aurreratuko, ez dudalako informazio ziurrik eta ez nuke hanka sartu nahi, baina laster, oso laster abian jarriko da, eta horren berri emango zaizue lehenbailen. Hori da, hauteskunde legea dela eta ezin da inauguraziorik egin, horrelako zea hundirik ezin da egin. Baina, proiektu hori eta beste batzuk ere bai. Gustora ditzera emango genituzkenak. Bestek ez badau? Ez, eskerrik asko guztioi. Egun hona izan.